Arantzagoaz. Bizkaia Irratia, Bizkaia Irratia, Bizkaia Irratia, Bizkaia Irratia. Lekeitxiora osteratxo bat egin behar dugu, kontuan hartuta bertan Eus Familia programea martxan jarri da bela, eta Ardau Solidarioa bebai, Azkue ikastolearen ekimen bidiri honek, eta Ibon Goitia zuzendaria daukagu, telefonoaren beste kaldean. Kaixo, Ibon, demontre da Eus Familia programea. Bueno, babitu, guraso batzorde bat daukau, euskarako gaiak lantzen da zen guraso batzorde bat daukau ikastolan, da, aspaldizon, arduratuta ibili gara, lekitxo, herri euskaldun bat izan arren be, ikusten dugulako, erdalduntzen da hola, erdalduntzen dozela gure eskamutilak, gure umiak, eta horreri kolpe bihotza, hola. Orduan, kurri duzakuna zan, umieri zerek, egin berbetan, umieri zerek eruten dutze gaztelerara, hain zuzen belekitxon, eta horren ginen baloratzen, ez da alde batetik ikusten genuan bebai, eredu batzuk guazala oso erdalduna zila, eta gurasuak askotan transmituten genuzala, ez? Gure aizialdiko egoeretan, geure artean erderara joten dugulako, eta umiak hor daoz, ez da guzti hori ikusten. Beste alde batetik bai konturatzen ginean gaur egunien sare sozialak, baitza YouTube, edo marrazki biziduna bai gaztelera dizela. Gu gaztea ginen umi ginean euskera zegoa zan. Eta, guzti horretan, beste faktoretxu bat zan beba izan, dauzela bebai erdera utzez berbaitzen da bezen atzerteatu zelako, edo ez, baina erdera utzez da bezen umiape badaukau zela, gure artean, zorizonez. Baina orduan, euskaldun ume horrepai erderarako jokera bat hartzen da, bai? Eta, borrek asko arduratu haitxun. Eta, hortik abiatuta? Horia, egoeri ikusitza hori zala, plantza denuna zana, zelan lortu deinke guk, programa, kampaina baten, pizkat, sensibilizateko egoeri ikusitza hori zala, kampaina bat martxan abiatu bergenuan, eta bestalde batetik ikusten genuan, laguntza bultza txikitsua birdabela, berderatik euskerara pausua emoteko daozen ume horreri bai bultzatxua dezkeini bihotzala. Lego kontzientzia bergara geu, euskaldun ogailak, euskaldun eusle bihurtzeko, baina gero pentsa genuan Eus Familien figura hori ataratiena. Eus Familien figuria zein da? Bizi guztian inan mugura, ez da? Zuk inglesa ikasi nahi baduzu, aukeretakoa zer da? Inglaterrara zoiaz, familia ingles baten integraten zara, eta bertan etxen duzu bizia, 15 egun edo bakotxak aldabena, orduen zain genuen, basaitik ez du ekarten eskema hori lekitxoko ikastolara. Eta orduen zain genuen, badaukau, plantea duelako, familia prest da ozenak, gazteleraz berbaitzen daen umiak eurenian egoteko, eta bebai dauko familia prest euren semalabak ikusitza euskerara saltu emun berdabela, juteko familia horretara. Orduan inguna da, astebeteko programatxua, nun umerdalduna, familia euskaldun baten bisiko da, astebetez, gitxienez, eta input hori ekiko da, 24 ordukua euskeraz. Hau da, esnatzen da momentutik, sartzen da momentutik, bai ikastolan, eta bai arratzaldez eta afaritxan, bisiko da familia euskaldun baten. Eta, hor lortuko una da, bera resultatia euskerara, eta bebai, beste realitate bat zautziena. Eta erabardinean, familia euskalduna bebai, jasoko dau, beste ume horren realitatea zein dan. Eta beraztuko uz, bai bata zein bestiak. Eta erabardinean bebai ikastolan kontzentzia sortuko, zango duna, prest daoz, familia batzuk, eta kasunetan, eskamutil batzuk, ume batzuk, juteko, astebetez, familia euskaldun batara, dauk hartu daigun kompromiso bat, eurakana euskera zuzentzeko, eta bide hori errezteko. Eta ez, bide errezera jo, eta gaztelera zuzentzeko umiakana. Horan ikusten dugu dela izango la programa bat, kolektibo guztiari ikutuko. Hau da, komunitate osoari implikako dituz, irakasle eta ikasle. Hau da, euskera eusle bezala kontzentzia bat hartzeko, eta aparte bai, familizak eta bai, programa honetan sartzen jungo iraz aurten, eta horrego urtietan ben martxan nahi dole segidu, eta jungo ara, ume gaztelera sari dizen umiak, familia euskaldunetan txertatzen, astebetez edo berdan denporaz, eurak euskalduntzeko. Horrean uste dudala, programa bat, osua izango da, nadanok implikako itxuna. Bai familiak, bai ikasleak, eta bai txabe bai irakaslegua. Ze adintarteko gaztea joango dira, edo egingo dabe aldaketa hori?
Ba, bitu, printzipioz, lehengoko lau familiaz lotu dugu, eta DBH eta LH-ko familizak izango iraz. Eta hor, bueno, jasi idaz, bai, saltzak, ez da, jo, DBH-ko ume bat, gazte bat arabixunian etxera, ze eskaintzen gutzazu, ez da, segukor nahi duguna da, bai da, dekalogoa sartu, familizak eukitzeko pista batzuk, ume horrek, edo gazte horrek etxian daukezenian, zelan jokatu, afaldu dano batera ingo, asteburua tokaten danian, aktivitate desberdinak etxera, edo mendira, edo tirolina parke batera alkarra jungo ara, edo, dekalogoa sortuko txau, hor ikusi du dekalogo horretan bai ez dela bardina, LH-ko ume batzukin, edo DBH-koakin. Horren, gauza politxak urteten da, ikasten goiaz gehu bai, eta pistak eta hartzen goiaz bai, programa hau alik eta osotuen izateko. Momentu honetan esan dakoa, DBH-ko ikasliak eta LH-ko aparte hartuko da. HH-koak hor albo batera itxidoz, txiki ikusten doz ondineko etxetik urteteko. Bai. Bueno, zelako ekimen politxe dan, eta eredugarri beste leku eta beste eskola eta ikastole batzuetarako bai, ez da? Eta Ardauz Solidarioa zer da, Ibon? Bai, bigarren programa honetan, beste ekimen badaukau. Kontutan eukitzagu, lekitxon azkenean, ICIB datuen arabera, gure gola sozioekonomikoa, lekitxoko familizena, erdi mailakoa da. Esan da egun, eguneko 40 bat bekaduna dala gure ikastolan, edo beka eskaeria etxen da bela. Horretaz aparte ikusten genuan, biharrizanak, handitasi da familizetan, eta bigarren beka bat. Esko jarraitzakoaz aparte, barne beka sistema sortu genuen. Ja, ikastola berak, bideratzen daben barnebeka sistema bat. Karo, barnebeka sistema hau finantzitzen berda. Bai, eta horrek kostu potentia suposatzen dut ikastoliari. Eta gu kooperatiba gara, guraso kooperatiba gara, alkar laguntzen garena. Momentu honetan zuk berdozu laguntzia, neuk biharko laguntzia, bai, orduan, ekimen hau bideratzia. Beste batzorde batetik, guraso batzorde batetik, esan zen, barnebeka sistema hau zelan finantzia aldu, bai, ikastoliak diru bat ipiniko da, baina, zelan, elkartasun hori zelan topako. Orduan, okurriakon Ardauz Solidarioen ekimen hau. Ardauz Solidarioen ekimen hau, biratu genunean, Arabar Errioxera jo genuan, argi eukaun Arabar Errioxako Ardau bat izan bizala, eta hor Labastidako ikastolan jo genunatia, eta, horrek bertan emon gaitzuen barri, el buscador Ardaua deitzen da, finka de la Rica bodegiena da, eurak ikastolako semeala bat diraz bertako gerentzi eruten dabenak, eta idazan pilo alandu gaitzue, eta, Ardau on bat eskaini gaitzue, presizio oso on baten, berez 8 euro tardiko Ardau bata, eta familizeta 7 euroan helduko da. Baina hor margen batekiko. Eta margen horretan, botella bakotxetik hartzen dugu margen horreaz, barnebekak finantzizako. Eta diru guzti izango da bideratuko da, egoera zaurgarrian, edo biharrizanak, momentu honetan biharrizan daukezen familia horregi, beka bat eskaintzeko. Eta holan, bideratzen dugu, hor suposatzen da ezen, kostuak bideratzeko urte guztikoak, izan toki eta bestelakoak. Guazabalik egon gara entzuten zeuriak, Ibon, azerako ekimen bi martxan jarri dozu esan, benetan bizidozu esgan ere, ez da? Igertzen da bizidozule. Bai, azkania, benetan diraz gaibi oso potoluak, euskeria lekitxo baten zelan ez da Euskal Herri mailan bai, baina euskeriena arduraz bizidon gai bada, eta lekitxo izanarren euskalduna ikusten du hor gazteleria zantzartzen du, eta horre barrua ikutzen zaitzu. Eta beste puntua Ardauena, eta Ardau Solidarioena, egizezan gorrezak ikusten dauz familia batzuk, gure artean, guk egunero euraki, zuzendari maura eurakin gauz, eta hor, danok implikader gara, eta eskua bota behar zago. Bueno, benetan, eredugarrize, txalogarrize, ez dakit zer gehiago esan, Ibon, ikusten da, kooperatibia zareala, baina lanbe alkarregaz egiten dozuela, hor guraso, meixu, zuzendaritza, danok implikatuta zagozeela, ekimen honetan, benetan, txalogarrize. Ibon Goitia, eskerrik asko ikastolako zuzendarize, ondo izan? Bai, gazeueri da bezarka handi bat. Bizkaia Irratia.